ni nolabait nire lanarekin edo bilatzen dudan gauza bakarra, pretentzioso ere izan liteke, ez dakit, baina da nik gauza edo irudi eder bat ikusten dudanean filtratu egiten dut eta edertasun horren emozioa edo nolabait hori da transmititu nahi dudan. Eta ikusleak edo pizza baten aurrean edo gelditzen denean, kontemplazio puntu hori edo aurkitzea edertasuna medio. Hori da pixka bat interesatzen zaidana. Zen pentsatzen dut edertasunak ere nolabait sensazionak ematen digula, plazerra eta ongi egotea. Orduan, hori lortuko banu, izango litzateke pixka bat, gauza ederra. Estetikan oinarritzen naiz hori lortzeko. Hori naiz eta esan dizudan bezala irudi batzuk ikusi edo gero marrazki eta bozeto asko egiten ditut nolabait nik ikusi arte gero ikusleak edo begietatikan edo ondo hartuko dituela. Badaude batzutan edo jendearekin tokatu izan du zait ikustea gauzaren bat, niretzako ederra dela eta aldamenekoak ikusi eta trebol batzuk bakarrik dira hor, baina ez dakit duten mugimenduaren gatikan edo posizioaren gatikan, badago zer edertasun ikusten dudala. Orduan, gero nila impronta horrekin edo gelditzen naiz eta horrela gero lantzen den, nolabait aurkitu arte marrazkian non esaten dute hau norbaitek ikusten duenean ongi egingo dio.